Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz, dena aldatzean ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Da hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Da hitzez hitz, euskaraldiariekin. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Da hitzez hitz, euskaraldiariekin. Da hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Menua urte betetzeak kantuak proiektuak herriko agenda eguraldia kultura asmakizunak eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratsaiora. Hemen mikrofonotan, Sinat eta Ibon ari gara aurkezle lanetan. Gaur maiatzak 14 lehenengo mailako A taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera, hemen zuzenean. Gaurko irratsaioa entretenigarria izango da. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu irratsaioko lehen partaideak. Nortzuk zarete? Arratsalde honi alain naiz. Kaixo ni Isra naiz. Kaixo ni Alane naiz. Eta zer ekarri diguzue? Gure proiektuaren berri eman nahi dizuegu. Lehen gizakiak izan da gure proiektua. Ikasi ditugun gauza batzuk kontatuko dizuegu. Nahi duzuenean. Orain dela 3 urte azaldu ziren.
Erreka ondoko kobazuloetan bizi ziren, nomadak ziren, alde batetik bestera ibiltzen ziren. Janaria lortzeko ehizatu eta arrantzatu egiten zuten. Makiekin eta harriekin egiten zituzten tresnak. Zua asmatu zuten eta berotzeko, zukalatzeko eta argia izateko erabiltzen zuten. Tribuetan bizi ziren. Jantziak egiteko animalien larru erabiltzen zuten. Oso ondo, zenbat ikasi duzuen? Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, ni Ibai naiz. Arratsaldeon, ni Nora naiz. Arratsaldeon, ni Kinaz naiz. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tartea hiri. Aurkeztuko dugu. Aurrera, entzuleak zain dituzue. Aste honetako urtebetetzeak Liam, Irene, Joselin, Nerea. Marcelo Alejandro, Juan Esteban, Ariane. Demi, Lara, Nora, Ekaitz, Julen, Ana, Jonander, Iban. Zoriona guztiori. Oso ondo, eskerrik asko. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Hurrengo partaideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, ni Laia naiz. Arratsaldeon, ni Emanuel naiz. Kaixo, ni Enzo naiz. Eta zer ekarri diguzue? Olerki batzuekin gatoz. Nahi duzuenean. Eguzki biribila arrapa ezina, baina zure beroa aizenen gozoa. Arraina marraina, nola zoazainarin, itsasora noa neure lagunekin. Arraina marraina itsasora doa, itxirik hau ni ere banoa. Oso ondo, eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gu Ainoa, Eibin, Ekai, Joel, Nur, Rahema eta Sams gara. Eta zer ekarri diguzue? Izitz asmatu tartea aurkeztuko dugu astindu garuna eta bilatu erantzuna. Nahi duzuenean. Aurreko asteko irabazleak Bibeko Mohamed eta Lauako nahiak ezrate izan dira. Aste honetako asmakizuna 1, 2 eta 3 mailako dentzat. Hau da. Ez naiz haizea, ez naiz elurra, baina nire nikara guzti dizuburua zer naiz. Berriro esango dugu. Ez naiz haizea, ez naiz elurra, ba naiz nire nigarrak guztiko dizuburua
Zer nahi? 4, 5 eta 6. mailakoena, hau da, kobazulo hori betik dago, ezea. Ezin inguratuta han bizideren zuga zer da? Berriro errepikatuko dugu. Kobazu hori beti dago ezea. Ezi zuiz inguratuta hori da egen zugea. Zer da? Badakizue, jarri martxan zuen garuna eta sorte hon. Gogoratu erantzunak kafetera ondoko kutxetan sartzen. Ez ahaztu zuen abizena, izena, gela eta noski erantzuna jartzea. Jakin bihar Euskaraldia hasten dela. Izan euskararekiko aho bizi eta belarri prest, xaxatu. Gogoratu larun batean Sigman zientzia azoka izango dela. Oso gustura aritu gara zuekin. Agur eta datorren astera arte, ondo izan. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezit, etorkizuna berreraikin, gaitzezit, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezit, etorkizuna berreraikin. Gaitzezit, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Gaitzezit, euskaraldiariekin, gaitzezit, dena